Kaixo, gaur fosilen antzerkia egingo dugu. Kaixo, ni Maria naiz eta antzerki honetan kontalaria izango naiz. Kaixo, ni Maia naiz eta antzerki honetan amatxo izango naiz. Kaixo, ni Jorge naiz eta antzerki honetan aitatxo izango naiz. Kaixo, ni Maialen naiz eta antzerki honetan alabatxoa izango naiz. Kaixo, nik Inez naiz eta antzerki honetan alaba izango naiz. Kaixo, ni Lucia naiz eta antzerki honetan Liproekus izango naiz. Kaixo, ni Dana naiz eta antzerki honetan Rex izango naiz. Kaixo, ni Isabel naiz eta antzerki honetan Ferratus izango naiz. Kaixo, ni Carla naiz eta antzerki honetan Ankilosauri izango naiz. Kaixo, ni naiz eta antzerki honetan izango naiz. Kaixo, ni naiz Adriana eta antzerki honetan Triceratops izango naiz. Kaixo, ni Daphne naiz eta antzerki honetan Rex izango naiz. Bazen behin, familia bat juntzela mendira fosilak aurkitzera. Rum, rum! Alabatza mendira goaz fosilen bila. Bitartean abestu da. Fosilak, bum, dinosaurio hila, Tiranos, Triceratops eta atzera. Bueno, iritsi gara, denak beda. Familia osoa fosilen bila joan ziren. Bueno, orain begiratu lurrera, ondo begiratu lurrera. Ara fosil bat etorri aita ama Inez. Barazkilo baten fosila da. Orduan, hauizulo bat ikusi zuten eta sartzean pentsatu zuten. Berrida familia, berrida antzulo bat den gauazen sartzera. Entzun, norbait dago gure aitzulora sartzen. Bai, entzuten dut, etortzen badira jan egingo ditugu. Ara zei zulo polita eta zei luna. Aita ama dinosaurioa. Ez gerak, kasi dinosaurioa jaten digute. Venga, guazen kotxera, guazen etxera. Dinosaurioak altzuloan geratu ziren eta familia etxera joan ziren pozik. Eta antzerkia